humildade handiz bedeinkatuko dituzuela ardon bereziaz. Aitortzen duzue, asmo biziaz, Goierriko lur hauetan duzuen kabia euskal kuzina zaharraren aspaldiko hazia. Eta aitortzen duzue behasain, aldarrikatzen duzue, Euskal Herriko odolkiaren hiriburu. Zein egiten duzue, aitortzen duzue eta aldarrikatzen duzue, zer remedio. Bueno, zein egin agindu, aitortu eta aldarrikatzen duzuen guztiagatik, kofradiako presidenteak, Beasaingo odolkien kofradiako ohorezko kide titulua ematen dizue. Hortxe, odolki kolpea jaso dituzte, oain ja ohorezko kofradika, baina oain dastatu egin beharko dute eta zer moduz badaun esan beharko. Oain probatuko dute. Bai Nikolasi, Maria Jesusi eta Xabierri. Eta honekin batea, baita ere, kuadroa egiten dena, lehenik eta behin segure irratiarentzako, hortxe ohorezko kofrade direla egintzen duena. Zorionak baita ere, Xabier, Sarasodari, txalo bero bat orain bai bilintzat, irurintzat. Bueno, mila esker, benetan, segura irratiaren izenean, izendapen honegatik. Odolkiaren kofradiak beti izan ditu segura irratiko ateak irekita, eta aurrerantzian kofradiak ere izan da, zer esanik ez. Segura irratiak hitz ematen du, gutixi hau denoi ezagutaratiz jarraituko dela. Mila esker. Nikolas. Bai, eguerdion, nik eskerrak eman nahi dizkiot Beasaingo odolkiaren kofradiari segura irratiak jaso duen sariagatik. Ohore handia da eta benetan estimatzen dugu. Eta hitza ematen du eta aurrerantzean ere segura irratiak Beasaingo odolkia zabaltzen eta goraipatzen jarraituko duela. Martxan bat odolkiari zehozi, bergoi ez dakit? Igual, hori bakezu egiten duten musika normalen koru musika izaten da, eta horretarako hitzak berri. Norbaitek hitzak prestatzen nahiko igual, agian. Oso ona! Bueno, nik ere eskerrak eman denoi, batez ere zuei, odolkiaren kofradiai, ez dakit, detaileak izan dezuela edo. Nik beti esaten dut, gure lana, musikon lana, beti hasten dela, gauza importante bukatzen dienean. Jentek egiten ditu gauzak beharrezko dienak, guk ez dakit beharrezkoa da, baina gizarte bat musikari gabe tristea izango litzekela ez dago dudaik ere. Eta ni horretan saiatzen ez, gustatzen zaidan zerbait da, ez diot garrantzirik ematen, ez dakit iruditzen zait, gustatu egiten zait, egitea da, eta norbaiti on egiten badio, zoragarri. Eta eskerrak. Eta bestalde, odolkia defendatzea eta hori dana, nik uste ezinbesteko dela, bai tokatu zeidan familiagatik, baina baita ere lehendik, hau inor gutxi jakingo du, baina nire lehenengo umetako oroimena edo da baserri, ama jaiotetxen edo txerri hiltzen zuela, eta baina nire izaten zen, baita ere auzoan txerri gehiago hiltzen zikina, eta ama ogolan azten, lehendik datorkik ezagutza behitzen odolkiarena. Bestela, egun ederra pasatu, eta basegi odolki ezan eta odolki ondo hitzei. Eskerrik asko.